Gabon. Ez dira errezak izan azkeneko aste hauek. Asko kostatu zait lo egitea. Ez, jo, herrira etortzea, jotzea, nahiko urduri jarri nau. Gaur aurkituko duzuen emanaldiak, holako ikutu biluzia badu, gitarra soila, hitzak izango dira protagonistak, hitzak doinuarekin bat eginez. Etxean ere bakardadean, ez, momentu horietan kantak idazterakoan sortzen diran giro horiek azalduko dira gaur modu oso sinplean. Espero dut zuek gustura izatea, ondo pasatzea, eta eskerrik asko. Ihesean bezala beti neure iraganari, eta urrats bakoitzean beti hazten nabil. Memoriaren hondartzan ezin dut bereizi zein den nire lorratza eta zein den sasi. Minak eta plazerrak itzal bera dute kasi, goizegi zitzaidan berandutzen hasi. Dena arratzan ikusi nuen begien aurrean, baina bizitzak irauten du dena erre ostean. Zorion berri bila nabil orduko ke artean, eta barkatu arren barkatu maitia. Baina ez da erraza kantuz esplikatzea, zahartzeko ez ginen on zahartzea. Behin bizitzea ez da aski, eta bigarren ez jaiotzen ezin ikasi. Behin bizitzea ez da aski, eta bigarren ez jaiotzen ezin ikasi. Mutil gazte bat gurutzatu dut kalean, ni bere adina neukan gertatu zenean, iraganak ikusi nau hura ikusi dudanean. Baina nor ikusi du berak ni ikusi nauenean, gizon hori ote naiz, gizon hori azkenean. Gizon hori ote naiz, gizon hau azkenean. Behin bizitzea ez da aski, eta bigarren ez jaiotzen ezin ikasi. Behin bizitzea ez da aski, eta bigarren ez jaiotzen ezin ikasi. Behin bizitzea, behin bizitzea, behin bizitzea, behin bizitzea. Batzutan, giro ilunpetan, denetarik egon da noski, hurrengo kantak giro oihu bat baino ez da, desesperaziotik egindako oihu bat.. Amets, zatoz jada nigana, kolorez jantzia zatoz nigana, nigana, beldurrik gabe nigana. Zogilarriak daude bideak, zogilarriak ere ilusioak, behin eta berriz ari naiz zutaz galdezka amets, zatoz jada nigana, kolorez jantzia zatoz nigana, nigana, beldurrik gabe nigana. Neu naiz neu bizitza, itxaropena neure giltza, hala ere beti derrigorrez baina zutaz galdezka amets, zatoz jada nigana, kolorez jantzia zatoz nigana, nigana, beldurrik gabe nigana. Ezin ahaztu nondik natorren, ezin ukatu zer naizen, behar bada galtzailearen urratsean nago. Behar bada ilusioz josia asmoz betea, odol berria bihotz zuria, ametsaren bidea noiz hartuko ote zaren, itxaropenean amets, zatoz jada nigana, kolorez jantzia zatoz nigana, nigana, beldurrik gabe nigana, beldurrik gabe nigana, beldurrik gabe nigana, nigana, beldurrik gabe nigana. Nahiz eta bide hautsia izan, hautsiago ibiliko naiz ni. Nahiz eta bide hautsia izan, hautsiago ibiliko naiz ni. Maitia bihotzekoa, bihotzen gainagarria, maitia bihotzekoa, bihotzen gainagarria. Bide gurutzean, bide gurutzean, bide gurutzean, bide gurutzean, edozein erabaki errore bat da funtsean, eta amaieran ez da zuretzat inon lekurik, inon lekurik, inon lekurik. Inon lekurik, inon lekurik. Ez da inon lekurik zuretzat, niretzat. Bide gurutzen, bide gurutzen, bide gurutzen, bide gurutzen. Eskerrik asko. Bueno, dana ez da izango tristezia, dana ez da izango zainak moztea, ez? Ez laban hartu eta ez. Badaude baita ere momentu argitsuak, ez? Galdera asko, erantzun gutxi, ez? Izpiaren aurrean jartzen garenean, zenbat beldur, zenbat beldur. Nire memoria azkorra da, aspaldi garrantzitsua zana, erredikulua iruditzen zait orain, eta barre egiten dut atzean utzitakoan. Egunen batean garai hauek ere friboloak irudituko zaizkit, nahiz gaur indar guztiz saiatzen gean, bizi beharrak geure neurrietara ekartzen. Nahi zena eta nintzena gaizki moldatzen dira. Nahi zena eta nintzena ez dakit zenbat aldiz, zenbait jende izan naizen, atzo nintzena, ez naiz gaur, ez naiz gaur, eta ez dakit zenbat aldiz, zenbait jende izan naizen, atzo nintzena, ez naiz gaur, ta gaur naizena galdu eingo da. Nahi zena eta nintzena gaizki moldatzen dira, gaizki moldatzen dira, gaizki moldatzen dira, gaizki moldatzen dira. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Legazpiarra naiz eta legazpiarraz naiz. Ez, hor dago nongoa naizen, ja ez dakit. Ex bat naiz. Ex legazpiarra, ex gasteiztarra, ez bilbotarra, ex drogadikto bat, zenbat ex. Expatriatu bat azken finean, aberri gabeko gizakia. Holan izaten da ez, etxetik kanpo irtetzezunen. Egun bakoitzarekin natorrelako irrifar baten gainean, negar malkoetan surfeatzen zure begi. Berarekin bizi pozaz mozkortzen. Zure besarkada bakoitzean bizitzera geratuko naiz, gora eta behera noalako pozik, triste, indartsu, guzti hori naizelako. Etengabean, etengabean. Ni neu naizena izanik, esku batez bihotz biziz. Ni neu naizena. Ni neu naizena izanik, esku batez bihotz biziz. Ni neu naizena. Bizitzari zurrut egin, munduko bihotz bakoitzarekin, esperantzari kolorea ipiniz, geroari orain. Ni nau naizena izanik, esku batez bihotz biziz. Ni neu naizena. Ni neu naizena izanik, esku batez bihotz biziz. Ni neu naizena. Egun on mundo, egun on mundo, egun on mundo. Egun on mundo, egun on mundo, egun on mundo. Egun on mundo, egun on mundo. Egun on mundo. Ah, ah, ah. Ez dirudi ba, Gipuzkoa naizela. Hau Gipuzkoa da, ez? Oker ez banaiz. Eskertzen da, eskertzen da. Hurrengo kanta, Iñigo Astizekin idatzi da. Berarekin hainbat kanta idatziak, kasu Bilboko inguru horretan idatziak. Normalean ez dakit zergatik lotura bat izaten dut kantak idazterakoan, eta poeta ezberdinekin lan egiterakoan, hartzen dugu beti ardatz hor kostaldeko gune horiek, ez? Nolabait, Lekeitiotik, Zarautzera bitarte horretan dauden hainbat bihurgune eta hainbat gune berezietan idatziak daude hainbat kanta. Nor naizen? Nor naizen galdetu duzu, ta ez dakit. Orbain guzti hauek ez naiz besterik. Laberintoak dira nire zainen basoak. Ulertu oraindik laztan bakoitzak duela bere korapiloa. Estutu nazazu zure kontra, zurekin itxoin nahi dut datorrena. Hondar arteko harri batek bezala, aurrean denbora, atzean basamortua. Laberintoak dira nire zainen basoak. Nor zaren? Nor zaren galdetu dizut, ta ez dakit, beldur naizela ez da besterik. Ni neu ez beti baina zu maite zaitut. Ulertu oraindik aitortza bakoitzak duela bere itzala. Estutu nazazu zure kontra, zurekin itxoin nahi dut datorrena. Hondar arteko harri batek bezala, aurrean denbora, atzean basamortua, atzean basamortua, atzean basamortua, atzean basamortua. Estutu nazazu zure kontra, estutu nazazu zure kontra, estutu nazazu zure kontra, estutu nazazu. Biritan dabil, nire bihotza biritan dabil. Biritan dabil, nire bihotza biritan dabil. Batak laztan eta besteak min, urrats bakoitzean hemen, bi bidetan nabil. Kaleen izenak zorion zein xamin, urtez urte korapilatzen doaz oroitzapenekin. Biritan dabil, nire bihotza biritan dabil. Tarteka ahaztu gura, ta oroitu ezin izan naizen hura, asumitzen nabil. Erdiz soilik damututa, ta harro erdiz bakarrik, bihotza erdi bituta, bitan oker nadin. Biritan dabil, nire bihotza biritan dabil. Biritan dabil, nire. Latza bi hiritan dabil. Eskerrik asko. Txikitan gogoratzen naiz, negu partean kriston elurtza arroitzen zala, ez? Ikusten genuen hainbat egunetan herria txuri-txuria. Suposatzen dut hori ja aspaldiko kontuak dirala. Karmele Jaiorekin, topo egin nunen, eta kanta bat idazteko asmoarekin hasi ginenen, hainbat hitz bota zizkian eta ez nuen lortzen holako konexio bat, eta bat-batean bialdu zian holako hitz bat nun esaldi bakoitzak holako argazki klaru bat, ez, azaltzen zuen, eta hori da oraintxe joko duena. Elurretan etzan nahiko nuke besoak zabalik etzan, zaurien koordenadak azalera daitezen izotzezko aztarnetan. Elurretan etzan nahiko nuke zerura begira etzan, utzitako siluetan nire mapa zein den ikusteko esperoan. Isiltasun zuria hator belarri ertzera, bihurtu ezazu izar garbi baten antzera. Elurretan etzan nahiko nuke besoak zabalik etzan, esan ditudan hitzak izoztu daitezen malutak ezbainetan. Elurretan etzan nahiko nuke besoak zabalik etzan, inoiz izan nintzen gizaki arrotzari hasteko galdeketan. Isiltasun zuria hator belarri ertzera, laztandu nazazu izara garbi baten antzera. Elurretan etzan nahiko nuke besoak zabalik etzan. Elurretan etzan nahiko nuke besoak zabalik etzan. Hasteko galdeketan gizaki arrotzari, hasteko galdeketan gizaki arrotzari, hasteko galdeketan gizaki arrotzari, hasteko galdeketan. Eskerrik asko. Badira aste batzuk, gonbitea jaso nun herriko emanalditxo batean parte hartzeko, bizikidetzaren inguruan egindako hor biktima. guztien artean holako zubiak eraikiz. Hor Mirandaolako inguruan egin zan ospakizun txiki bat, eta pila bat emozionatu nintzen, eta harro sentitu nintzen legazpiarra izatez. Ez zen, lehen esan duten bezala. Lehen esan duten bezala, ex bat sentitzen naiz expatriatu bat, baino holakoetan, ez, konexioa oso zuzena izaten da. Eta oso erabat emozionatuta joan nintzen. Ze iruditu zitzaidan holako programa ikaragarria, ez, komunitatea sakontzen duena, komunitatea indartzen duena. Eta bizi garen garai hauetan, ez, gau txiki horiek, ez, kriston garrantzia dute. Legazpiri buruzko kantarik ez dut inoiz idatzi. Ez, hor aurrean daukagu Aixeleku, eta hor atzean Korosti. Han inguruan izango da, handik gutxi gora behera gure Aizkorri, mendilara, eta hortik itsasora. Noizu argiak erdi zintzili daude taberna gainean, urratu den aurpegi den pareta gorrian. Zubiak gora zutitzen ziren parmuze kontzientzat. Lehen euskalduna, gaur palazioa, eta biharko laino beltzak. Eta begiratzen zaitut zuloaren gainetik, zerbait esan nahi dizut zugan galdu aurretik. Zaharra zara Bilbo, zaharra zara Bilbo. La vieja sartu da nerbioi Erriberan, oinak ur beltzetan, loreak baineran. Oinak ur beltzetan, loreak baineran. Mozortzen nauzu ta ezin zaitut edan. Nehoizu argiak erdi zintzilik daude taberna gainean. Egin ezazu zuria, kantak dira hauen artean. Gerritik galtzan ondoen dakien beso luzearen jabe. Guapa etorri, irri batekin ziurtatuta ez al gaude. Eta begiratzen zaitut zerbait esan nahi dizut. Eta begiratzen zaitut zuloaren gainetik, zerbait esan nahi dizut zugan galdu aurretik. Zaharra zara Bilbo, zaharra zara Bilbo. La vieja sartu da nerbioi Erriberan, oinak ur beltzatan, loreak baineran. Oinak ur beltzatan, loreak baineran. Mozkortzen nauzu ta ezin zaitut edan. Mozkortzen nauzu ta ezin zaitut edan. Mozkortzen nauzu ta ezin zaitut edan. Nola uste duzu izena duela nire beldurrak? Argi jaten dizkit zalantzak eta hezurrak. Minez heltzen ez diren pozak. Nire sutarako egurrak. Agurrak eta laztanak goxoagoak dira. Memoriaren apurrak udazkenean orbela eta neguan ezkurrak aspaldi utzi gintuen albora glamurrak. Gezurraren egiak eta egiaren gezurrak, gero ni baino ezin gara izan. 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 Gure ikurrak, gure ikurrak. Hemen herrian ikasi nun pianoa jotzen, hor tren geltokiko faktorearen alabarekin, Arantxarekin. Hor hasten ginen, do, re, mi, fa, sol, da, holan, jolasean. Horiek izan zidan hastapenak, ez? Gero beste bide batzuk ere hartu genituen, ez? Mundu klasiko horretatik beste mundu batzuetara. Gero saiatuko gea hortaz mintzatzen pixka bat. Ez dakit ezagutzen dezuten Motriko. Ba, herri polita da. Eta Motrikoko portu txiki horretan idatzia da kanta hau, Txuma Murugarren artista handiarekin. Eta holan dio. Arratsean itsasontzi batek jo zuen kostaldea. Iluntasun hertsi hortan laguntza oihu lanbrotsuak. Haizeak nekez ekarriak gui bizitza ederra da bere maltzurrean. Nora ezean gabiltza gure mundu aldian, esan zenidan hori guztia. Jakingo ez bagenu bezala. Itsasontzi ondatu horren modura bizi gara, atsedenik ezin hartuta. Itsasontzi ondatu horren modura bizi gara, atsedenik ezin hartuta. Eskuetan gure zorion harritua neukan gordeta, arrotzegi ez zitzaidan itsasontzi horren zoritxarra, bertan oihuka zebiltzan larritasunak. Ez zidan bihotza lastimatzen. Bizitza zitala da bere ederrean, eta aurrera jarraitzen du axola gabe. Itsasontzi ondatu horren modura bizi gara, atsedenik ezin hartuta. Itsasontzi ondatu horren modura bizi gara, atsedenik ezin hartuta. Gauen etxerako bidean ikusten zen goiz berriaren mehatxua ume baten esku txuria bezala intsektuak akabatzen jolasen, intsektuak akabatzen jolasen, intsektuak akabatzen. Eskerrik asko. Maite ditut. Loreak eta lore horien artean badago bat. Oso berezia. Onerako eta okerrerako. Propiedade guztiak ditu. Eta izugarri maite dut. Agertzen zaizkit loreak gorri deigarri, beste bizitza batekoak dirudite. Gerturatzen naizenean simeldu egiten dira, urruntzen naizenean loratzeko. Ematen du joan direla 10 urte, ematen du joan direla 9 hilabete, atzo izan zela ematen du. Ordare lore gorri, lore zuri, lore zure, desertuko lore, putzuko nenufare, bihar lehor atzo sutan, gaur bare, lore guztiak nire baitan dare. Zaldiak ikusten ditut nire erraiatan, bazkatzen zeruetatik eta infernuetatik, tiraka amildegietara eramango nauten zaldiak dira. Zaldiak dira. Amapola zelai bat dauka barrenean. Amapola zelai bat daukat barrenean. Amapolek baretu egiten naute, piztu egiten naute, izorratzen naute, amapolek baretu egiten naute, piztu egiten naute, izorratzen naute. Amapola zelai bat daukat. Amapola zelai bat daukat. Barrenean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Nahiko nuke gaueko, bueno, ez da sorpresa bat, gero beste batzuk izango dira, baino plazer bat da nerekin gaur hemen izatea, Gorka Salmeron Murgiondo. Mesedez, Gorka. Kaixo, Gabon, zer moduz, mutil gazte. Oso gaztea zan, orain dela 30 urte. Oso, oso gaztea. Kriston talentua, ze egia esaten baldin badizuet, flipatuta geratu nintzen, bere artxiboa berrikusten hasi ginenean, zeren eta argazkiak duten ez bakarrik kalidadea, baizik eta begirada ikaragarria da. 30 urte pasa dira, ez? Eta nahiz eta gaztetxo izan, kriston talentua zegoen hor. Beste egunean, Bilbon izan zan, Arte Ederreko museoan, eta han ere, Legazpi buruzko hitzaldi bat eman zuen. Ni printzipioz sartu eta irten egin behar nun, baino hainbeste emozionatu zian gizon honek. Legazpiko Engantzatu egin zinen, Bai, eh? bai. Legazpiko kontuak, ez? Kontatzen hasi zan, argazkiein, barkatu, argazkiz lagunduta eta ikaragarri ondo pasa gendun, guztiok, atzalde zoragarria izan zan, eta, bueno, ohore bat da, ez, Legazpiko obra baita ere Arte Ederreko museoan Bilbon izatea, ze leku aproposena dala uste dut. Bai, opari bat, hemen egotea bezala, Casa Isidrako Iñaki Igon, Garitaonandia, Murgiondo. Murgiondotarrak. Bueno, argazkiekin hasi zara, hemen, kulturaz, musikaz, margoa, argazkiaz hitz egin dezaket, museoetan kuadroak ikusi ditudanean, ileak eskarpiak bezala jarri zaizkit, argazkiekin ez zait hori gertatu, baina musika, itzela. Hori bai, eta musika abiapuntu, txikitako musika, nondik sortzen da musika hemen Legazpin, nik dakit hor zegoen, kai jolas lekua, hor makinan duro bat sartu eta leño, Bai, egia Todo da, es más sencillo, osea, Egia da. bai, edo. Eta zu ni baino gazteagoa zara, baina bai, bai. Bai, 6 urte. Kai horretan ordu asko Bilarra sartutakoa, eta, ja, bai, bai, bai. bai, eta Bai, holan da. Gero, Xeura Irratia, Rosario ondoren, osea, discos dedicados, eta, bai, en fin. Rosarioa, Bai, Ah, zenbat Rosario, Zu monaguillo izan zinen. Bai, urte batzutan, bai, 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 monaguillo izandakoa. Bai, bai. Holakoak tokatzen dira baita, noizbehinka. Hori zer da, aitormen bat? Ez, ez. Ez, herriko gauzak kaleume ginen, eta bakizu kaleume horretan, ez, ba, hainbat gauz probatu beharrean ginen, eta lehen aipatu dudan bezala musikan lehenengo urratsak nik uste hori Arantxa andereñoarekin izan ziran, etxean ere bai, ez, noski, eta bapatean nik uste herrian eta horrek batzen gaitula, ez, hori izan da gure arteko zubi nagusiena, nik uste. Handia, gure, Carlos Jauser Latxeider, handia, bai. Gogoratzen naiz hor, kale ordun garai haietan General Molan, Ez, tipoa bizi zan hor justo Gurrutxagaren ondoan dagoen atarian, nik uste. Bere ile luzeekin, anai arrebek, kriston itxura arraroa zuten, garai haietan, ez? Eta gehien bat, guretzat, ez bakarrik hori, ez, baizik eta, bueno, musika, margoak, pintura, eta beste hainbat arlo artistikoetan, ez? Poesia. Poesia, hori da. Hemen sarreran, dagoen, justo hor gainean dagoen marrazkia. Bai, murala, bere azken lanetariko bat, itzela, bai. Eta kultura garai hartan herri hontan fabrika zegoen, tradizionalismoa, politika, bai, bueno, zinekluba, lasaietarrak ere murgiltzen ziren, ba, kultura arloan, gau eskola, zer gehiago zegoen edo? Bueno, zinekluba, ez? Eta gero zeren hainbat talde, baina bueno, berbenetan da ibiltzen zirenak, Bries, baino, aurretik nik uste Los Babis, hor justo elizatariko be hortan, ez, entsaiatzen zuten. Los salones parroquiales. Baina beko partean, bai, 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 baina, bueno, bai. también eran salones Bai, parroquiales, no? Osea, parrokiako gunea zan, bai. Bai. Eta hor hasi ginen, eta gerora gehien bat, Carlosekin, Carlos Auzela-Etxelerrekin, joan ginen guztiok, nola deitzen zan? Zurrantegira, hoi da, Zurrantegira. Eta Zurrantegiko baserri hartan, lokal hartan, ba, hainbat ordu sartuak gea, zure bai. Ez? Garai ezberdinetan, baina zuek orduan ziper. Hoi da, Zuek, hoi da. Hor pasatzen genituen orduak eta orduak, genuken holako dinakor makina delay, nola esaten da, eko makina bat, makina zahar bat zintarekin. Eta horrekin, ba, pasatzen genuen atsaldeak, ba, porro bat guztion artean erre, porro bakarra, eta ez ginen flipatzen. Ez, makinarekin da delayek eta bueltaka eta bueltaka eta bueltaka. Eta kante horien edo sesio horien, izenburuak izaten ziren oso, oso kuriosoak. Flipando uno, flipando dos, eta, ez, holakoak izaten ziren. Flipe asko zegoen, bai, garai haietan. Carlosekin flipatzen ez zuenak, mal asunto. Osea, hori, inongo zalantzarik gabe. Zeren Carlosek, ba, bere vinilo kolekzioa bilduma, mila disko inguru, bildu zituen, disko forumak antolatzen zituen. Bueno, zurekin 11 urteko aldea zuen, nerekin 17, bai, garai ezberdinetan topo egin genuen. Eta, bueno, ba, hor, entsaiatzen zenuten ziper, eta gero Andresenean, baita, eta frontoian, igandetan, Errastik pandereta jotzen zuela, eta bai, igandero hor ibiltzen zineten. Bai, bai, ibili ginen, nik uste, ez dakit zenbat saio egin nituen, bueno, bodak, ezkontzak izaten ziren hor Andresenean, eta holan hasi ginen ikasten, ba, bueno, rock talde baten bide txikia egiten. Bai, horiek izan ziren hastapenak. Ba, rocka, hastapenak. Ni akordatzen naiz 13 urtekin hemen Leñok jo zuen. Zehazpin, bai, Nik egia da. 13 urte lortu nuen, polikiroldegira jotea 13 urtekin Leño. Buah, osea, itzela, eta gero entzuten genuen baita Barón Rojo, los rockeros van al infierno. Eta, Bai, bai. ba, orduan, gaztelaniako rock and rolla. Eta, lehenengo aitzindariak niretzat, Itoiz izan ziren, deskubritu nuenean Alkolea, diskoa. Bai, bai, Itoiz Baina zuk bai. lehenago ezagutu Hori da, zenituen, nik ezagutu bai. nituen, hain zuzen Juan Carlos eta Foisis Legazpin. Hor, monjeko El colegio de las monjas, Hori da, deitzen bai, zen. monjen El colegio de ikastetxean. las monjas, osea. Horra etorri ziran, ez dakit, ez dut uste herriko jaiak izango zirenik, baino ez Itoiz bezala, etorri ziran Indar Trabes bezala. Eta hor ezagutu nituen, bai. Bueno, eta baita ere, gu garai horietan joeten ginen hainbat, kontzertura kakotxen artean, ze rock elektrifikatua ezer gutxi zegoen. Gogoratzen naiz hemen taldea egin, eta hemen Carlosekin eta entzute gendun musika eta bai Donostian eta bai Bilbon ekartzen nintzenen beste hainbat, musikariekin, ni baino askoz helduagoekin, ba, hor konturatzen nintzen Carlosek zeuken bilduma diska hori ikaragarria zala. Ez, hori izan zen guretzat holako Biblia txiki bat, ez, ireki zigun kriston bideak. Suposatzen dut zuri ere bai artistikoki, ez? Bera artista orokorra zan, ez zan bakarrik margolaria edo, ez? Baizik eta artista totala. Zan nahiko kapulloa. Bai, zeren ez zuen kontatzen, eta gero denborarekin jabetu nintzen, 7 kolore margotzen zituen, ortzadarraren koloreak, baina musika margotzen zuen, 7 nota musikalak, eta gero bere poemak sinatzen zituen Saraga Mapadani, dela, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, osea, bai, baina ez zizun hori ez zuen aitortzen, eta bai, nahiko xelebrea, baina, erakusteko modu berezi bat zuen, eta erakusten zigun, eta bideak irekitzen zizkigun. Bai. Bai, eta ireki zigun, bai, bai. Dudik gabe. Hau, Carlos, ez dakit, ba, Rory Gallagherrek zioen bezala, ba, momentu erratu batean jaio zen, edo leku erratu batean, zeren hemen hori, ba, zer geneukan, ez? Bai, zer hau aitzindaria zen, osea. Bai, noski. Ta ez bakarrik, ez nuke esango bakarrik, Legazpi mailan, nahiz eta hemen kokatu, ez? Garai haietan ez zen normala. Gu hasi ginenen hemen, taldea sortzen, Ziper taldea sortzen, Euskal Herri mailan ez zeuden hainbeste talde. Ez zeuden hainbeste talde. Ez, rock and rolla egiten, euskeraz abesten, zan ohikoa, osea, zan bat ere normala. Ez, eta nik uste Carlosek hor, bere pisua, bere eragina izan zuela, ez, guzti horretan. Ze berak ireki zigun nolabait ikuspuntu artistiko bat. Bai, ate handi bat, eta gero bat zeuden beste leku batzu, ba, hor zegoen Urretxun, gaztelekua, Q, bai, hor jaisten ginen erosketak egitera, bai, hor nik entzuten nuen, bluesa, Ramoncín, eta, en fin, hor alde iluna, ez, eta, bueno, ba, Legazpi, gero Legazpitik zu Gasteizera, eta ezin aipatu, ba, ertzainak, bai, ertzainaken, itzala oraindik ere, ba, hor dago. Nik, Oñatin, 1984an, irailean, Barrikada, Ertzainak, La Polla, kontzertua, nik 15 urte. Beste errebelazio bat, hor ikusi zintuztedan, re dios. Osea, hura mundiala izan zen. Eta, bueno, ba, Ertzainak itxi deza-, hiru abesti kantatzen dituzu oraindik Ertzainakenak. Ez, gaur saiatuko naiz hiru kanta jotzen. Normalean ez ditut jotzen, baino segun da ze nolako giroa sortzen deten eta sortzen dan horren harira, ba, jotzen ditut kanta batzuk edo beste batzuk. Eta gaurko saio honetarako bai, ze nolabaiteko errepaso bat baita ere egin nahi dut. Bertsioak izango dira oain, entzun dezuen giro sonoritate, ez, biluzi horretan. Baino bai, aukera izango duzu baita ere Ertzainaren kanta batzuk entzuteko. 1995, 30 urte. 30 urte. Lehenengo diska, papeleran. Gazte-gazte egin da, gu hauek. Papelerako, kale estu horretan. Kale estu horretan, ba, hor aukeratu genuen, ba, bueno, diska horri, musika horri, ba, irudi bat jartzeko, eta uste dut lortu genuela. Peluna joan zinen, goizeko 8:00, Peluk makeatu zintuen, gero erretratuak egin genituen, zure anaiaren Citroen 15X, Aintzane Urmeneta, ba, reflektorearekin, gero ongi etorrin kaina batzuk hartu, eta goiz guztia eman genuen saio hura egiteko garai analogikoan, txuri beltzean. Bai, ni gaur egun ez naiz gai holako sesio bat egiteko, argazki sesio bat. Nik Ez naiz gai. ere ez dakit jakingo nukeen, eh? Benetan, aitortzen dizut. Ordu pila bat eman genuen. Goiz guztia eman Ordu genuen. pila bat, eta ikaragarria izan zen, lan ikaragarria. Nik uste ez ginela ohartzen, ez, ari garena, ari garenaz, ez, eta Uste dut hori gaur egun, ez, atzera begira ikusten duzu lan hori beste perspektiba batekin. Ez, nik ere diskoaren jatorrizko pista jasotzerakoan, kriston sorpresa jaso nun, zeren eta jo, bat-batean ikusi nun kriston talde bat, kriston musikariak, Fran Iturbe handia, gitarrista, Mikel Irazoki, bajista, teklista, ahotsak ikaragarria, Victor Zelada bateri ikaragarria, ez? Eskasena Legazpiarko, Txikito Legazpia. Eta horregatik saiatu naiz behintzat, disko honetan, ez, orain, elkarrek emandako aukera honetan, ba, bueno, jatorrizko pista horiei gaur egungo ahotsa sartzen, eta nik uste beste ikutu bat hartu dula, eta zure argazki sesioei, ez, esker baita ere, bueno, kontzeptualki ere hartu du guztiak holako pisu ezberdin bat, ez? Nik, aipatzen nizun, ba, kriston lana egin eta albuna, argazki bat, niretzat gustura eta CD batean, hola, kromo bat, esateko, Eskas ba, batean. eta orain L P-a, eta, bale, bueno, ba, behingoz, argazki potente bat berreskuratu eta ja, itxuran ikustia, ba, opari bat, ez? Eta, en fin, esaten duzu, ba, legazpiarrak ahotsa hor, konpondu behar zela, baina ilusioa ez duzu galdu, rockero zaharra, ja, eskarmentua, daukazu, en fin, ahotsa Rockeroa baino musikoa. Ez, nik uste. Bueno, rockeroa bai. ahotsa, denborak, lasaitasuna. Argazki horietan zuk, erretratatu zenun izar bat, ez? Rock and roll izar bat. Gaur egun beira nun dagoen izar hori, ez? Gaur egun ezinezkoa litzateke holako jarrera hori mantentzea kamera baten aurrean, ez? Besta bat naiz, kanta baten, ez, aitatu dut, ez? Naizena eta nintzena, ez da zela bat, ez? Iragana han geratzen da, baino iraganari esker gaude gauden lekuan baita ere. Baino denboraren poderioz beste gauza batzu ikasi ditugu eta hori Horri esker. hor dago, ez? Bueno, ez duzu ilusioa galdu, ez? Hori ez dut uste. Bestela ez zinateke hemen egongo, edo? Ez, begira, hona etortzerakoan, jo, ez, lehen, esan dudan bezala, ez? Pasa ditut 2 aste oso, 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 oso txarrak. Hertzainakin hirubek, osea, 45.000 sarrera saldu ondoren, nengoen askoz ze lasaiago. Askoz ze lasaiago. Egon naiz oso, oso urduri, kriston responsabilidadea, ez dakit zergatik, nik uste adinarekin, ez, pentsatzen nuen izango nintzela pasotagoa, ke ba, ez? Baliteke baita ere drogak ez erabiltzerakoan, ez, holakoak gertatzen dirala ziurrenik. Baina, bueno, kontua da, gaur egun sentitzen naizela besta bat musikalki ere bai, ez, artistikoki. Eta pila bat disfrutatzen dut holan biluzi formatu honetan, zeren eta kanta bakoitzak, duen historia, azpimarratzea eta emozioak esaldi bakoitzean edo giro bakoitzean jartzea oso aberatsa da, eta horretara hurbildu naiz gaur, nere herrira. Ba, asuntoa da, petau egin dezula. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Amaitzeko, Euskadin rock and rollak ez du dirurik ematen, baino petau egin duzu. Orduan, a ber, gehiago antolatu behar dira, hurrengoan bandarekin, etorri, faborez, eta, a ber. Eskerrik asko. Esker mila, zu nire laguna zara, maite zaitut. Eskerrik asko, nik ere. Zabaltzen ari naizela, hasi naizela, dira auziko analistak zuganako amodioaren berri ematerakoan. Zure begiok creo alama heldoa, ene bihotza kiskaltzen ari delako, zoratzen ari naizela, sinestarazi nahi didate.. Krabelinen eta arrosa gorrien petaloen ordez, psikoanalistaren batoi zuriaren, zurea ez den batoi zuriaren fragantzia zezena ez dudalakoz zoratzen ari naizela. Hala dirau psikoanalistak, zubipeko ur kantarien aho zoliaren pareko zitzaidan zure mintzoa, hiru zurito eta lau txupito edanez, gure Espainiak zubi ondoan ezetu ziren, maite zaitut zoratzen. Maite zaitut, maite, maite zaitut zoratzen. Eskerrik asko. Euli xanajak eta drogak nahi ditxuta ekan, itxua egoteko, baskoak ez ikusteko. Egunero klasera joan, ta kolegak kalean, eta arrotza sentitzen naiz. Kanutoa zeini pasa, zeini konta, kaleko azken mobidak. Zetako ez da entenditzen, ez dia behin bezkalian bizi izan. Ta ondio ez dabe betiko eskemak apurtu, jaungoikoa lege zaharra, ta Etxeberri botua eman. Euli xanajak eta drogak nahi ditut aekan. Euli xanajak eta drogak nahi ditut aekan. Itsua egoteko, baskoak ez ikusteko. Euli xanajak eta droga behar ditut aekan. Eta oinar bixudanak apurtuta jauzkat bertsoek ta trikitrixak. Ikasi biotala, hainbeste ahalegindu behar naiz. Euskalduna izateko. Zetako ez da entenditzen, ez dia hainbeste bizi izan. Ta ondio ez dabe betiko eskemak apurtu, jaungoikoa lege zaharra, ta Etxeberri botua eman. Euli xanajak eta drogak nahi ditut aekan. Euli xanajak eta drogak nahi ditut aekan. Itsua egoteko, baskoak ez ikusteko. Euli xanajak eta drogak nahi ditut nere gorputzetik kanpora. Hotz amaigabe bat, baino latzago. Ta urteak egun baino gehiago. 574 hobe huts. Samina zabal zen. Batzuen ustez ordaintzen. Dagokien zigorra. Maite dutenentzat berriz askatasun haizea. Baina hori nork ulertarazi? Etxean zai bakarrik denari. 564 taupada. Gehiago gure bihotzian. Gure bihotzian. Disko hau kaleratu aurretik, Komite Internazionalistakoek gonbidatu zidaten Silvio Rodríguezen kontzertuaren aurrean abesteko Donostiko belodromoan. Ez nekin zer egin, inork ez zekin diskoa kaleratzear zegoela, eta zituzten berriak ez ziren bat ere onak. Eta bat batean han azaldu nintzen. Eta okurritu zitan majarada bat, noski nola ez. Ez, eta majarada hori... Kopla batzuk baino ez dira. Jon Maia, Txikito Zumaiarekin idatziak, oso politak, oso goxoak. Akapela abestu non kanta hau, inork ez zuen ezautzen. Baina baita ere, horretarako ere legazpiarra naiz. Goxoki batek aho barruan, haragi bigunak laztan, putzu bero eta ur lodietan, eromenezko jiratan, mingainak bultza, masailak muxu, besarkadaz blai hortzatan, urtu eta urtu desegin arte, herioz goxo batian, urtu eta urtu desegin arte, herioz goxo batian. Ronaren suak erretzen ditu, bide ondoko garoak, trabatutako ahots galduak, lehenago zigarroak, gozameneko berotasunak, jasatzen ditu aguak, kainaberaren azukreari, on egin dio beruak, kainaberaren azukreari, on egin dio beruak. Arroz landare uretan bare, eguzkipean logale, murgildu nintzen zuen mundua. Zure uretan abere, urlokatz bero, haietan gero. Enbor bereko bilore, eztiak eta lurrak sortua. Maitasunezko likore, eztiak eta lurrak sortua. Maitasunezko likore. Uda beroko ko, bizarrak, ximurrak eta erreak, arratsaldeko ordu gorriak, urtutzen diren urreak, brausta, ta brausta apar urrunak, Belar zuriko larreak ametsak txirlez betetzen dizkit. Arratsaldeko mareak ametsak txirlez betetzen dizkit. Arratsaldeko mareak, eskerrik asko. Sorpresa txiki bat badegu, jun aurretik, eta aurkeztu nahi zuet, abeslari bat, herriko abeslari bat. Berak Mirene du izena eta berarekin holako, ez, ezustean kanta pare bat abestuko ditugu. Mirene, mesedez txalo bero bat. Gogoratzen naiz arratsalde batean joango ginela zeiten zuela, bihotz biluzien ibiltzeko, arbolak loretan zirela. Gogoratzen naiz, gogoratzen naiz beste bikote batzuen oin arrastoak zeudela hondarretan, ez nintzela ezertaz oroitu, arbolak loretan zirela. Gogoratzen naiz gaua erori zela, izarrak agertu zirela zure begietan. Orduan dena argi ikusi nuela, gogoratzen naiz. Gogoratzen naiz arratsalde batean geratu ginela zeiten zuela, orduan dena argi ikusi nuela, gogoratzen naiz, gogoratzen naiz, gogoratzen naiz, gogoratzen naiz. Gabon. Eskerrik asko. Hau niretzako erronka bat, ze beste formatu baten abestea ohituta nago, baina eskerrak eman nahi dizkiot Gari, ze oso erresa egin dit hau dena, eta eskerrak baita aukera honegaitik. Eta ore bat dala baita. Ore bat dala baita zu bezalako profesional eta pertsona batekin abesteko aukera izatea, eta mila esker denagatik. Garaipenik eta galtzekorik gabe, esperantzara kondenatua. Noiztik da negarrik iten ez diala, iparra erakusten dut. Begiak ispiluen museoan edo bestelako desesperazioekin, ze bost inporta, zero infernuek, dena da zer nahi gosea det oain. Garaipenik eta galtzekorik gabe, esperantzara kondenatua. Eskuta begiz kanpoko bakardadea, existitzen ez den herio bateko morroi txakur bat bezala, arnasestuka gustora nengoen hantxe eta eder, ta ez dut sinisten, ta ez da sinisten, ez da sinisten garaipenik eta galtzekorik gabe, esperantzara kondenatua, garaipenik eta galtzekorik gabe, esperantzara kondenatua. Noiztik da negarrik egiten ez diala, noiztik da negarrik egiten ez diala, garaipenik eta galtzekorik gabe, esperantzara kondenatua. Lararara, lara, la, la, larara, lararara, lara, la, la, larara, lararara, lara, la, la, larara, lararara, lara, la, la, larara. Eskerrik asko Mirene. Plazerra. Plazerra, eskerrik asko guztioi. Gurekin izateagatik. Mila esker. Eskerrik asko Jerkori, soinu teknikariari, kriston lana itzala egin duzuna. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuek guztioi. Eskerrik asko. Segura irratian da bazeuden holako saioak, ez, non canción dedicada. Ez gira horren hasiko ze. Ez dut entzun? Hori. Jo. Dana komplikazioa, eh? Zuekin dana komplikazioa. Ez ditut holan kanta luminosoak gutxi ditut. Hasi beharko naiz idazten holan luminosoak. Ez, ze, baina zuen baimenarekin uzten baldin badidazue, joko dizuet azkena ja de cortarse las venas, bale? Azkena. Asko maite dut kanta hau. Oso berezia da niretzat. Zeren eta hitzak adierazten dutena oso, ez, oso barruan. Saltzen diran horietakoak dira. Ya sé que no tenemos la vida que soñamos, que no somos quienes quisimos ser. Ez da bizitza hau amestu genuela, ez da hau izan nahi genuena. Bizirik gaude, baina ez galdetu zer hil zaion biziraun duen bati. Baditu bere lotsak, baditu bere pozak. Sekula ez dut jakin indarrak nola gorde, nola partitu, itzultzeko asmoz itzuli naiz, baina ez galdetu zer duen guztiz bueltatzerik. Baditu bere lotsak, baditu bere pozak, baditu bere lotsak, baditu bere pozak. Ya sé que no tenemos la vida que soñamos, que no somos quienes quisimos ser. Ez da bizitza hau amestu genuela, ez da hau izan nahi genuena. Biziraun dugu, baina ez galdetu, badakidan hondarrekin nola bizi. Badakidan hondarrekin nola bizi. Badakidan nirekin nola bizi. Hemen oholtza txiki honetara Legazpiko musikari handi bat gonbidatzea. Ez duzu ezautuko, mutil gaztea da. Eta oso trebea bere instrumentuarekin, eta ez bakarrik hori, nei gehien interesatu zaidana da oso ausardiz betetako gizakia dala. Bera Yerko du izena, txalo bero bat, mesedez. Gaur vampiro lanak egiten ari naiz, zure indar eta ausardi hori nolabait, hemen barrura ekartzen. Beti ukatutako mirarien zain, haragirik gabeko maitasunari so, hitzak jasotzeko itxaropenez, asmakizunak barneratzeko gogoz, eta beirari begira erantzun didazu. Ikusi ezean entzun, Ezin entzun eta asmatu, asmatzean berriz itxaropena agertu. Eta beirari begira aipatu nauzu. Guztia onartu baino ahaleginik gabe, itzuliko zaretenaren irrikiz. Beirari begira aiduru maitia, agorrilean agindu bezala besarkatuko zaitut. Irotxala bero, irotxala bero, irotxala bero, beirari garbiari begira beti zergatik ez dizkidazu hitz bero horiek lehun, lehun, belarrietara esaten. Irara sartu eta ikaratu arte, zain gaitzazu eta hala bedi, zain gaitzazu eta hala bedi, ikusi ezean entzun, ezin entzun eta asmatu, asmatzean berriz itxaropena agertu. Eta beirari begira aipatu nauzu. Eta beirari begira aipatu nauzu. Eta beirari begira aipatu nauzu. Yerko. Mila esker, eskerrik asko. Eskerrik asko. Plazerra, mila esker. Mila esker, zuri. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko.